Urteko eta siakaso bizitzako helburutako bat beteta. Bueno, bai, egia esan bai, ez? Beti esan izan dizut, azkenen netzako lasterketa berezia dau. Txirrindularitzan hasi nitzanetikan 8 urten ezkala beti ikusi dut etxe aurretikan pasatzen lasterketa hau. Eta ilusio berezia itezian, ez? Bai, guain dela 4 urte bakekin hasi nitzanen, bai ilusio iteziala lasterketa hon batzuk itea, eta bai lehen urte bai Aimarrekin bigarren ingenun, taldeak oso lan honain da. Aurten berriz ere presioi hartu dugu gure gain eta Alkizatikan lanean jarri geha pentsatu zirabazeko aukera genezkala eta Cesarrentzako lan garbia itez eta azken errematatu indu, ez? Oso pozik eta helburu beteta esan. Murtziako txirrendulari batek irabazi du, baina etxean bezala zegoen, ondo ezagutzen zuen, seguro pinganiotik zulo tarte dana ezagutzen zen diola. Bai, egia esan, pasaden iganden etorri ginen ibilbidea ikustea, asteazkenen berriz izan ginen hemen, eta bai talde osoak ibilbidea buruz ezautze zula, ezta? Ibilbide errexea da baita ezautze bali mazu, azkenen 8 itzuli ibilbide berdinen zehar, eta oso garbi zeukaten momentu bakoitzen zein behar zuten, eta egia esan, bete indute, izugarrizko lana eta helburu beteta. Ibilbide erraza, baina ez ondo beti eromen hutsa izaten da, eta hori kontrolatzea, hori manaiatzea, eta batez ere beti agertzen den sorte txarrari aurre egitea ez da inerraza. Bai, garbi genekan lehenengo iruitzulik ziala klabea, ez? Azkenen pelotoi oso handia, puskatzen jutean bitarten jende asko da hor, zaila da posizioak mantentzea, taldea oso sendo mantendu da. Suerteak ez digu gehiagi lagundu hasiera hortan, 2 pintxazo erorikoak, baina lortu du berriz taldea 7 juntatzea, ondo konposatzea eta Alkizan nahi genuen lan hain eta hortik aurrea lasterketa kontrolauta ematea. Gutxitan bezala unkituta zaude? Bueno, bai egia, ez dizut, helburu berezi bat zan eta lortu dugu, ez? Hemen etxean, herrian aurrian oso pozik. Hori hona.